behin erdiak beren artean batzar edo bilkura, eta igaro zituzten hitz horiek. Zer dela guri gertatzen zaiguna? Egunon bat ez daukagu, beti bizi gara kezka gogorrean etzaiz inguraturik. Txakureta gizonak gure bila dabiltza, hala basoetan, nola Soro eta Ibarretan. Gorde nahi izanagatik buruak otatza gizasti eta tokirik eskutuenetan aurkitzen gaituzte txakurrek oinatzetatik. Jaizten bagara garitzetara, ezin jandugu ezer beldur gabe. Gauerako ere baditugu baso txakurrak, azeriak eta horiek dira iztaeririk gaiztoenak. Zenbat gure lagun erori dira txakur eta azerien hortzetan, zenbat behingoan hiltzen dituzte gizonek erreminta zuginekin. Hau ez da bizi izatea, baizik beti ikaraz heriotzaren atzaparritan ibiltzea. Hobe ditugu bota geure burua ibai batera, ito uretan eta kendu betiko larritasunak. Erabaki zuten hala egitea, eta joan ziren ibai bateko egin edo ondora. Eta kuste uste gabe nola han aurkitzen den igertegi bat, guztiak ikaraturik. Banatu eta bota zuten bere burua uretara. Orduan esan zien beste lagunai erbi batek. Ez gara bakarrik gu beldurrean bizi garenok. Badira bai, gu baino ere beldurtiagoak. Ona nola gu ikusi eta beste gabe ihes egin eta bota dute burua ibaira igeltxarrak. Ez dugu ernegatu behar, etorriko aldira egun baketsuagoak guretzat. Gaitzak dituzte beren mugak eta aldiak. Goazen bada lehengo lekuetara eta bizi gaitezen nola ahal egun hobeagoen zain. Hala egin zuten. Ipuinunek arkitzen ditu gizon eta andra ernegari irritu eta bake gutxikoak eta beren buru eta bizitzako atsekabeei gaitz iritzirik herriotza bila dabiltzanak. Ez dira egon guztiak berdinak, gaur leku behetuan dagoena egon daiteke egon gutziren barruan, goraturik, eta negu gogorrak ekarri ohi du udaberri ederra. Jarri gaitezen jaungoikoaren eskuetan, aurpegi eman behar diogu gaitzari, begiratuta etorriko den onari.